Kaixo, gaur egingo dugu infografia bat, atzera elikadura nola eman azaltzen duena. Dokumentu batean idatzi dugu, zer azalduko dugun. Beti testu laburra izan behar du, nahiko eskematikoa. Zer den, noiz emango dugun, nori, ze kanal erabiliko ditugun, ze informazio mota, zein tresna digital erabiliko ditugun, eta hobekuntzak, ikasleari hobekuntzak nola proposatuko dizkigun. Canva aplikazioan egingo dugu, honek uzten dizkigu infografiak deskargatzen eta horrela egingo. Sartu garela, hau aukeratu. Hemen txantilloi pila badaude, bat aukeratuko dugu. Nik hauxe aukeratu dut, orduan prestatu dudan edukia sartzen joango naiz eta moldatzen txantilloi hau. Handiagoan jarriko dut, errazagoa izan dadin. Eta izenburua moldatuko. Letra txikiago komeni zait, txikituko dut, eta kolorea ere aldatuko dut. Orain pauso bakoitza garatuko dut. Edukia sartzeko, joango naiz dokumentora, eta idatzita daukadana, kopiatu eta itxatxi. Txikituko dut, laukia, honi bineta jarri nahi dizkiot, justifikatuko dut horrela. Pixka bat handiagoa. Eta horrela joango naiz, datu guztiak sartzen. Letra argiagoa jarriko diot, hobeto ulertzeko eta hiru printzipioak kontuan izateko. Moldaketa egin dut eta testua sartu dut. Aldaketa batzuk egin ditut, testu mota aldatu dut eta garbiagoa jarri dut. Irudiak ere txikiagoak jarri dizkiot, kargatu egiez gelditzeko, eta pauso guztiak sartu ditut, eta lizentzia ere jarri diot. Hemen nahi badut, txantiloiak ez zeukan, baina gezi batzu jarri dezazket, sekuentzia ondo ikusteko, geziak hemendik atera ditut, fletxas, eta hemen daude. Eta honi kolore aldatu diot. Eta bukatu dut. Orain egingo dudana da, deskargatu. Deskargatzeko, honi emango diot. Deskargatu. Eta hemen aukeratuko dut irudi formatua. Gero, nire portfoliora igotzeko egokiena delako. Deskargatu. Eta nire ordenadorera doa. Nire portfolioan nagoela. Bi klik. Igo, eta hemen daukat, deskargatutakoa. Eta hemen dago, nire atzera elikaduraren inguruko infografia. Listo? Agur.